Idaztea, ume baten eskutik oinez joatea bezalakoa dela zioen Sara Mesak orain 2 urte, Itziar Ugartek Berrian egindako elkarrizketan. Halaxe azaltzen zuen metafora. Ez da askatu behar, galdu egin daiteke eta. Galdu, erraterako, idazteko jarioa, kontzentrazioa, gaitasuna. Horregatik heldu behartzaio fuerte eskutik umeari, idazketari. Edo ezti, baina irmo. Halaxe irudikatzen dut nik irakurlea testu bat idazten dudanean. Eta inondik inora ez umekeriagatik, biztan da. Niri eskutik helduta, paseoan, kantuan. Izan ziteken maitale bat ere behar bada. Lehendabiziko zitaren akaberan, neguko hondartza batean, pauso motelean, olatuen leherketariso. Paper zurian dauden hitzei, begiz eta sentimenduz lotuta dagoen norbait, baita irakurlea. Edo hala nahiko genuke irudikatu behintzat idazleok. Baina anitzetan, uste baino meharragoa da lotzen gaituen ari hori. Begiaren eta paperaren artean dagoen tartearen antzekoa ia, gardena. Eta nola eutsi, nola lortu ume ala maitale horrek ihes ez egitea. Ala nola erreusitu joan dadila tarte batez, baina etorri dadila berriro bueltan, nirekin bukaeraraino egoteko. Gehiegi handitu baino lehen, ala anitaz nazkatu baino lehen. Bidean haserretu arren, bertze eskuaren izerdiak batzuetan traba egin arren. Horregatik ematen dit pena behar bada, haunitz maite dudan liburu baten bukaerara iristeak. Azkenean, eskua askatu behar diodalako, irakurketa bitarteko egun eta asteetan hainbertze eman didan idazle horri. Ez da erraza nola idazten dugun azaltzea. Labana batekin parekatu zuen Ani Egnok, eta izen bereko liburuan 11 esaldi interesgarri utzi. Erraterako, hau. Hitz eta esaldi justuenak aurkitzean datza erronka. Gauzak existentziara ekarriko dituzten hitz eta esaldiak. Ikustea ahalbidetuko dutenak, eta hala hitzak ahaztea. Liburu horretan aipatzen du halaber, desira moduko bat dela liburu bat idazten hasten zarenean sortzen dena. Sentimendu bat. Sentsazioa idazketarako baldintza dela ere bai. Eta esaldiak entzun egin behar direla. Transkribatu besterik ez dut egin behar, zioen berak. Horrelaxe topatzen dut maiz nire burua. Sentimendu bati jarraiki, idatzitako esaldiak nire barnean behin eta berriro boz gora irakurtzen. Bai, nire barnean boz gora, eta haien oihartzuna entzuten. Erritmo egokia ote duten, melodia egokia. Eramanen ote dudan, oztopo agerikorik gabeko bide batetik, eskutik helduta dudan umea ala maitalea. Ark konpainia egiten didan ber, nik ere berari lagun egiteko. Unerik gogorrenetan, batez ere. Bitartean heldu eskutik eskatzen zigun, idatzi zuen Kirmen Uribek bisita poeman. Ez dut promesarik nahi, ez dut damurik nahi. Maitasun keinu bat besterik ez.